Aldean, danori, eskerrik asko tortzeagatik, oso ikarle finak zarie, saio hemen hau beteta ikustea, atsegina eta emoten dau, kontatzen ari direna, interesgarria dela, aurreko saioetan entzun duguna, eta gaur ere torrezari, osake gogotxu zatozien entzutera Txerra Rodriguezek eta Galder Gonzaluk kontatuko digutena. Lehen euren biografiak irakurtzen apurtxo bat, konturatu naiz, gauza kurioso bat soziolinguistika ikastaro honetan, gaur hizkuntzaren inguruan edo nahi genuen hitz egin, eta ekarri ditugu zuzenbidean, beste gauzatzen artean, baina zuzenbidean lizentziatuak diren bi lagun, baina antzanez, hizkuntzaren ganako kezka hori badake, eta hurren gurtietan, igual edo aspertengo zian zuzenbidearekin edo, ez dabe euren ibilbide profesionala ez dabe hortik garatu edo. Eta, Txerra derioztarra, esaten da, ezta? Derioztarra, eta duela 15 bat urte da izan zaletzen soziolinguistikara, eta hortik aurrera, ibilidain bat kontutan, ezta? Oin emunen dabil, hizkuntza prozesuen aholkulari, eta hori baino lehenago, itzultzaile, euskara irakasle, eta topagunean lanean aritutako ere bada. Oraintxe bertan doktore gaia, eta bere tesia ari da egiten euskara karten inguruan. Eta dakizuen moduan, berak gaur ekarriko duena da, nola da izan burua, euskara, Araba mundu mailako biziberritzearen adibide, galdera ikurrarekin, ez da? Eta iratik bidali zoskun Txerrak egindako galdera bat, eta bero berak nahi da horren inguruan danon artean hausnartzea, baina berak ekarriko dugu Arabaren errepaso bat eitzen da, eta Araban zenolako ekimenak egon diren euskaren alde, eta daude, zuen bidana. Eta Galder Gonzaloren kasuan, gauza bera, ez da? Zuzenbidean lizentziaduna izatez gain, antropologian ere bada lizentziaduna, eta baitxo bertan hezkuntzan dabil irakasle. Hezkuntzan eta urruti, ez? Proposatu genionean hona etortzea, zantzaban ez etorriko zala, baina Izaba inguruan, ez da? Izaba inguruan lanian, eta hasiera baten proposatu genion, igual urtarrilean egingo dugu saioak, urtarrilean ez, gero igual ezin naiz buelta, elurra eta ez da izan, total, apirilean, gaur ere ez dako segire edo segire okiko duzun bidean, ez? Eta, Bilbotarra bera, bi bizkaitarrak ditugu gaur Txerrak arri dugu bizkaitar moduan, baina Arabako gai bat buruz hitz egingo dugu orduan, horregatik izan kontua. Eta, badakizu Galderrek zer proposatzen zigun, ez da Bilboko euskararen inguruan hausnarketa bat egitea, eta nola, galdera batzuen bitartez, denon artean hausnarketa bat egin nahi du, ez? Bilbonen azkain hamarkadetako eraldaketa espazialak zein eragin izan duen bilbotarron hizkuntza zinez duen ideologia eta praktiketan, eta horrelako kontuak, ez da. Gaur egun, hiri eta hizkuntza antropologiaren tesia ikertzen ari da, aurkezpen bezala, ze batzutan ez ditugu zonda aurkezten, da gaur esan dugu. Aurkeztuko ditugu, eta Galderrik aurrera, zuela hitza, Galderrekin hasiko gara, ez da, iretik. Galder hasiko da bere kontatzen, eta Txerra ere kontatzen. Duztu horren naiz, orain Bilbo denez, haurien Bilbori buruzkoa gana. Nondik sortzen da gana, sortzen da gehien bat kezka batetatik, edo bizipen batetatik. Neuztu, nire inguruan beti egon da jende asko guraso euskaldunak izan dituna eta gero transmisioa eten dana, ez? Bizkaiera hiztunak zirenak eta pasaziranak izatera gaztelera hiztunak. Bilbon sartu eta automatikoki gaztelera pasa. Orduan, hori da nire iturria. Hori izan pasatu nire familia, nire aitaren familian bai, Usantzona jaioa zen nire eta basaurira joan eta basaudin euskara astu. Eta gero amarekin behar zuratu. Orduan, bizipen horretatik badator, ikusi duela, gero duzkuna hona izbetidanik euskara kartean, betidanik ez, mazortzi, togoi urte dituenetik edo. Orduan, gure lana hori izan da. Hau izan da teorizazio bat, eta proposamen bat, izan dik batzuen
nintzako simboliko egia edo, baina nik ikusten dut hemen zozer dagoela. Argi dago hori zehaztea zaila dela eta hori da lana. Eta hori da nire asmoa, ni nahiko nuke zozer atera mendik. Ez da egia bat. Nik sumatzen dut zozer dagoela hemen, orduan izaitu nahiz teorizatzen. Bere garaian ikerketa bat egin nuen, doktoretza ikastaretarako, eta hori da baten agertu zena. Ordutik, batzuk aldatu dira, eta nik egin dut pixkat garatu, orduan egin nuena. Garatu edo pixkat, zaitu naiz, osatzen. Ez dakit, oraindik ere, nire buruarekin baditut nire eztabaidak, esan dut, hau ez da egi hutsa. Baina, ikusi duzuena bat aldizkarian bidali nizuen horretan, eta gero berriako artikuletan, egin dut pixkat sakondu. Orduan, harira joanez, ez da gizat izate egiten duen da. Hau da, hasiera. Zartu egiten du, ez da gizat. Horrengo dugu, horrela. Hau da, bidali nizkizuen galderak eme jarri ditut. Azken finean da, hirian badaude esan nahi batzuk, esan nahi horiek herritarrek hartzen dituzte, nire ustez, eta hortik hizkuntza erabilera egiten da. Asmoa litzateko orduan, zer dago hirian eta nola heltzen da hori herritarrekana. Hori da pixkat. Hau da bidali zudan testua. Ez dago zer berri. Orduan, nola bilatu hori, nola harilkatu edo nola aztertu, ez? Aurkibidea gaurko aurkezpenaren da hori litzateke. Oinarriak notik abiatzen nahi zen, metodologia, eta gero punto batzuk espazioaren aldaketa, begirada talka, pixkat jorratuko ditugun arloak. Oinarriak, notik abiatzen naiz. Oinarria da ikerketa egin duen bere garaian, eta funtsan esaten du. Edo zein da oinarria, hiriak eragiten duela erabilera. Nola? Esan nahi simbolikoen bidez, imaginarioen bidez. Orduan galderetako litzateke nor arte baldintzatzen du hiriak hizkuntza praktika. Hau da, ez da berdina ote da Derion hitz egitea eta plaza berrian hitz egitea, hori da galdera. Nik uste dut ezetz. Ez da bera horregok. Hau da, nor arte, beste bera batera esan da, nor arte dute espazioek esan nahi simbolikoak nor arte dituzte txertatuta euren baitan. Hau da, nor arte da espazioa eta hirigintza produktu ideologiko bat, eta nor arte horrek eragiten du bertan dagoenarengan. Hau da, ez da bakarrik espazioa produktu eraiki bat, arkitektoniko bat, fisiko bat, bada ere buru baten emaitza. Eta buru horrek egiten du diseinu bat. Eta diseinu horretan badago ideologia bat, non hizkuntza parte den. Hau da, ideologia hori ez da soilik. Ideologia ekonomiko bat, ideologia politiko bat, ideologia kultural bat, bada ere ideologia lingüistiko bat. Orduan, saiatzen naiz hemen, ideologia lingüistiko hori Bilbon nola sortu den edo nondik datorren ikusten. Oinarria, teorikoa, litzateke badiz, Manuel del Lago da antropologo bat asko guztien zidana, bera da hiri antropologoa eta antropologo religiosoa. Orduan, berak esaten du nola baite ematen duela txantxa bat ez gotza espazio antropologo bat antropologia religiosoa. Berak nola argudiatzen du plazetan egiten dela gaur eguneko religioa. Plazetan, espazio publikoetan, masetan. Orduan, ze kontzeptu erabiltzen ditu honek? Urbanoa da guztia harriaketuta. Hau da, negoziazina da, ezina, etxiezina. Hor dago anonimatorako eskubidea, zer da anonimatorako eskubidea, pertsona duen eskubidea katalogatu ez izateko. Libre izateko hirian. Horrek ematen du, hori hiriak ematen du. Hori da bere oinarretako. Gero, kortesiazko harretarik ez esan nahi du, hirian dagoen printzipioetako bat dela aurrek duzunari kasurik ez egitea. Hau da, zuk baduzula eskubidea nahi duzun bezala joateko besteak zu epaitu gabe. Hori da, bere ustez, egon beharko litzateke printzipio bat. Eta gero horrekin batera dago apropiazio egokiak. Bere oinarretako bat. Apropiazio egokia dira, hiritarrek daukaten mekanismo bat, nolabait, planifikazioari gaur egiteko. Planifikazioa da
hiriak edo ideologiak markatzen duen zeozer, eta gero herritarrak du eskubidean horri aurre egiteko. Nola? Apropiazioa bidez. Hau egin alda espazioak, baina baita ere hizkuntza. Zuk izan aldizute, zuk egin gazteleraz. 1980an Bilbon esaten zuten, zuk egin gazteleraz, baina gero batzuk ez zuten egiten gazteleraz. Zergatik, zutelako beste osai batzuk batzuk iztelako. Hori da apropiazio egoki bat, hiriaren antropologiatik hizkuntzara egon. Beste oinarri teoriko batzuk. Lourdes Mendezek esaten du. Beberak ikertu zuen edertasunaren kontzeptua. Edertasunaren kontzeptua emakumeengan. Orduan nola sortu zen edertasunaren kontzeptua, beberak aztertzen du. Eta da naturalizazio prozesu bat. Eta naturalizazio prozesuaren ondorioz guk badugu edertasunaren kontzeptu bat. Naturalizazioa bere hizkuntzarekin ematen da. Guk uste dugu hirian badaudela funtzio batzuk, esanahi batzuk, posizio batzuk zehatzak, hizkuntzari zehaztuak. Guk uste dugu edo horrela sinisten da, naturalizatua dago. Hori da naturalizazioaren prozesu bat. Eta hori, hizkuntzaren baitan, ematen da nola harreman historikoen bidez, botere harremanen bidez, eta horrekin batera, Teresa Elbailek, beste antropologa feminista batek, aktualizatzen du. Sakoneko eta ageriko egiturak. Ageriko egiturak dirateke moda. Moda, nik banago berdez, zu urdinez, eta bar. Baina gero, azpian badaude egitura batzuk identifika ezinak, edo oso zailak identifikatzen. Eta hori dira benetan menpekotasunak sortzen dituztenak. Orduan, guk igual ageriko egitura hauek aztertuako genituzke ikusten Bilbon ze pasatzen den, hiri batean ze pasatzen den, nolakoa diren izenak, nolakoa diren eraikinak, nolakoa diren kaleak, baina hor azpian badaude sakoneko egitura batzuk. Eta sakoneko egitura horiek ez dira hain errazak azalerazten. Orduan hori litzateke lana, ikerketa sakon, ikerketa bat edo hamarnaka ikerketen lanaz. Menpekotasunak bermatzen dituzten sakoneko egiturak azalerazten. Eta hor, sakonean dagoen atera, eta zergatik zuk uste duzu Bilbon ez dela euskeraz egin behar, gauza bada erantzuna, eta beste bada azpitik dagoen sinismoa. Orduan, esan dut, Teresa Elbailek eskaintzen duen tresna uste dut ere ona dela. Berak aztertu zuen, nola Euskal Herrian ere emakumeiaz egokitzen zitzaizkien espazio publiko eta pribatuak inkostientekiz ikertzen du, adibidez, ez banagoker, txokoetan, elkartetan, sozialetan ze pasatzen zen. Emakumearentzako tokia ez da hori. Hori da espazio pribatu publiko bat, baina ez da zure toki. Hori da asignazio espazial bat. Orduan, inirak karreta berdin izan lehike, zergatik ez da etorria euskara beken. Izango du bat. Bai, berri txarrak jotzen du, bai, baina bek pentsatu dago euskarazko ekitaldi, ez bakarrik euskarazko ekitaldiak, euskaraz sortuko den eta euskaraz biziko den gune bat izateko pentsatu dago, ez dago pentsatu internalizaziorako. Eta internalizazioan euskarak zen papel jokatzen du gaur egungo instituzioen mentalitatean gutza, ez da existitzen. Euskara oztopo gara internalizaziorako, horrela sinisten dute, ez dute esaten. Orduan, hori da asignazio espazial bat adibidez. Horrela, hiri osoan, ez? Abein berdin Guggenheimen ere zango da. Bai, dara euskeraz, bai, Guggenheimek zer motatako harremanak sortzen ditu eta zer proiektatzen du hiritarren artean. Euskararekiko atxikimendu gehiago, euskarazko harreman gehiago, nik uste dut ez, konbentzitua izateko presnago, baina zango duk ez. Eta horrela, adibidez, hori ikusiko ditugu gauzari. Horrela, metodologia aldetik, nik zer egin dut, bere gara egin dituen elkarrizketa batzuk, eta egin baten argitaratu zen ikerketa batekoa da laburrena. Ikerketa hori, eta gero honez urte, deuztun, berbaizu kokidean izenez, bertako pagoratxekoak etorre ziren, egan egin parte hartuz, euskara gulitzeko saio batzuk ematen, eta honez urtez, euskara klaseak, klase saio hurbilpen gunez
egiten, ez? Eta hor ezagutu dut desente jende, gehienak emakume amerikarrak, eta orduan haiekin konfiantza moduko bat sortu dut. Hori litzateke antropologari batek egin beharko lukeena, klasikoki pentsatzen da joan behar dela Malira, ez? Baina ez, gaur egun, edozein tokitan ez bakarrik egin alda, eta zi bakarra etxetik nire ustez. Orduan, horiekin badut harremana, ez bakarrik elkarrizketak egiteko, baizik eta pixkat jarraitzen dut kontaktuan egiten, ez? Orduan hortik, nahiko nuke ikertu hizkuntzarekiko harremana, euren bizitza eta hizkuntza, eta euren bizitza baldintza sozioekonomikoak, generaletik dituzten trabak, gain barroza, ez? Baina hori ekarreta egira eta hizkuntza. Gero horrek esaten dut ere, berak eta parte hartzaile, hau da espazioari begiratuta gehien bat, eurekin joan batzutan, eurekin gelditu, nondik egitzen zaret, ez dakizan. Eta gero, interesatzen zait ere, Bilbora etorri berriren edo nora. Ez bakarrik Euskal Herritik kanpokoa, baizik eta baita ere izan da, Martinar bat Bilbon bere, azkenan, hizkuntza imaginario diferente batekin dator, orduan, ze talka bizi duen hori dezentzen. Eta jartzen dut, baita ere interes gune bat iruditzen zait, eta ez dakit ikartu den, nik ez dut ezagutzen bintzat, Hirurogei eta hamarkadan Bilbora etorri ziren Bizkaiera dunak, nola askok eta askok moztu zuten transmisioa Bizkaidunek, nola moztu zuten transmisioa eta zergatik. Gehien bat, Txorierritik, Mugigandetik, Uribetik, niko hitzen inguruan asko ezagutzen ditut. Eta orduan, galdetuak litzateke hau moztu den, edo jarraitzen duen, ziurazki gehien bat moztu da. Baina Bizkaiak ematen diren, erabilera datu asko, nik uste horrekin harremanduta daudela. Bere garen, eman zen prozesu honekin nolabait ez dela bukatu, orduan, badaudela esan nahi batzuk Bilbotik zabaltzen direnak Bizkaira, eta horrek ekartzen du erabileraren murrizketa edo erortzea ez. Orduan, hori itzatek pixkat oinarria eta metodologia. Gero, pixkate, zaitu hori izan dugu. Hau da, pixkat, hiriaren eraldaketa espazio aldetik, zugea nik irudikatu dut ibaia, irudikatu nuen, simbolo bat da. Orduan, ze eraldaketa eman den, ez? Hemen ikusten da nola sortu den espazio erasoetara deitu leke, nik eitzen duen museifikatu bat. Ibarra da, museo bat aire libean, edo portaventura bat aire libean. Baldintza berezi batzuekin, baina nik uste dut esposaketak eta guzti egiten dira. Hemen ikusten dugu lehen aipatu dugun korrika azaldu dudan kortesiasko arretarik esan, adibidez hau litzateke. Pertsona bat lotan hemen, etxerik gabeko bat edo, eta hemen goian hiru emakume solasean lasai, ez daude berari begira, ez daude. Hau da, honek espazioak baldintzatzen du hau gertatzea. Ematen du aukera, hori da Doña Casilda. Eta badagoelako anonimato mota bat baldintzatzen duela, segurazki honek iban, ez dakit. Ez da, itxura du, ezin izan duela ondoro egin, edo zegoera pixkat kaltetuko pertsonaren bat, eta beste joak hemen ez dut ez da begiratzen. Eta hori, dela dena bera, eta nire osnago hona da, ze badu aukera eskantzatzeko. Barretako espazioak baldintzak berritu. Abandibarrako espazioak ez du hori baldintzatzen. Egin da apropos, dana ikusteko, ez dago anonimaturako eskubiderik, ez dago konfidentzialtasunarako aukerarik, ez dago intimidaderako aukerarik, ez dago botelloirako aukerarik, edo oso persegitua. Hala ere, apropiazio ez egokien bidez, batzutan batzuk baten dira horra etzatera. Baina da espazio bat oso gutxitan ikusten den jendea etzanda. Horain pixka gehiago, nire percepzioa. Baina diseinatu zutenek ez zuten nahi. Horretik, ia beti utzik daude. Eta olegoan atera noen areatzak, ematen du Kuzko. Izan ziteken Kuzko, eta da emakume
bihar bat, eta hor dago ere, olako txoko batean, eguzki hartzen. Gero, joan zen eguzkia eta ja ez egon. Hau da, zeratik zegoen, pues egolako begiradatik kanpo. Hau da, anonimatoa egikaritzen, lasaitasuna egikaritzen. Eta hori, hiriak ematen du aukera. Baina Bilboren diseinu berriak, ez bakarrik Bilbo, Barcelona eta hiri berri kosmopolita kultero hauetan, hirigintzak hau ekiditu nahi du. Espreski. Zergatik bat delako, antituristikoa duela bete. Eta bat behin utzunien bati, esan ez zela urbanismo kreatibo. Zergatik zei, baita bankoak edo ertzak eta egite dituzte, aldaparekin inor ez dadin egon etzanda, inor ez dadin egon ezerita. Hau da, egotzia izateko, ez da, non egon ez daukana ez. Hau da, Bilboko urertzen kontrakoa. Hau da Toulouse, hau da Sevilla, eta hau uste dela Frankfurt ez dugu gantzen nahi. Ez Toulouse da ere. Bueno, hau da Sevilla eta hau Toulouse zior. Eta hori ikusten da, Toulouse ez da hiri antikapitalista bat, baina urertzeak daude, eunak alagunez beteta. Zergatik, ez dago ez hirik, belarra doa uretaraino, eta hor dago jendea berindatzen, gitarra jotzen, era guztietako jendea, ez bakarrik etxerik gabe eta garbiak. Baina espazioa baldintzatzen du, edonor joan alizatea bertara. Sevilla berden, hemen ez dago esirik, ez dago ezer. Eta hau daude hemen, zergatik ez da, inork ez dituelako begiratzen. Bilbon hori ekiditu da, espreski. Ez da nahi. Hau da, adibidea, hemen bankoa daude uretatik urruti. Ez dago belarrik, hori ezin da etzan, ezin da hon, ezin da zen egin. Hemen beste aldean, pixkate baten dira noizan behin. Osa, noizan behin ez gehiago. Hemen noizan behin. Eta Lizalbiak, baditu askoz ere leku atseginegoak. Eta nola jendea baten da. Zango duzu, horrek ikusi behar du hizkuntzarekin. Erakutsi nahiko nuken edo ikusi dadila da, badagoela ideologia batatzen. Ez da, nola baita, utxala. Ez da, polita da, ez da polita, edo garbia da, ez da, horrek badago pentsamendu batatzen. Eta gero, jakina, harreman pertsonalak sortzen dira alden tokian. Adibidez, erantzunetan, elkarrizketetan eta esaten da, zuk non lotzen duzu euskera eta Bilbo, eta parkeetan. Zergatik, baldintza daudelako eta hobeak daudelako. Adibidez, Abanto Ibarra erdian, badago jolastoki bat, Guggenheimoan, eta hori hor euskara erabilera egotzen da pila bat. Izango da Bilboko lekurik euskaldurenetakoa. Horrek ez du zar nahi, hau da, Abanto Ibarra barruan ere, era guztietako barremanek egon aldira, baina hor, espreski egotzen da. Baina, espazio osoa ez dago pentsatu horretan, hori da, partxe bat. Gero defendatu izango, ez gau egin behar zen, nik hori dut ukatzen. Ez da behitu dezago, baina konstiente izan gaitezen, ze esan nahi zabaltzen diren. Eta, Ibarrarekin, gero dago, jolas parke bat. Bueno, eta hemen, hizkuntza gero batzutan espreski agertzen da, hemen elebidun, beste batzutan berdera dutzez, hau konponduko litzateke, euskara ordenantza batekin. Ezin da, 3 metro baino gehiago dituen karteli jarri erdera dutzez. Eta Bilbon pasatzen da, areatza bertan, egon da dela gutxi kartel bat erdera dutzez, eberena, hori udal ordenantzak egin dezake, ez da, hirigintza. Baina harreman da. Hemen beste adibide bat, nola Bilbon sortu bidean espazio hori, hemen plaza hau espreski egin da egon ez izateko, bertan. Hor leheno, jendea goten zen, orain ezin da. Ezin da, zetan dago betea edo baina dizuetea, edo. Eta, bere garaian, Azkula alkateak, esan zuen hau zela Bilboko plaza estali berria, eta ez da plaza bat. Espreski egin da plaza bat ez izateko. Ezin zara, ez dago bankorik, egoten da banko burruka iaia, jendea goten da, 3 banko daude, eta haren bila. Gero badaude apropiazio egokiak, bazterretan, ilunpetan, gazteak ez edita. Baina espreski dago eginda, ez egoteko. Egin alzen bestera batera. Orduan, hizkuntzara etorri da, zuzenean, ni proposatzen dut, Bilbon dagoela hiri imaginario bat,
non dagoen gatazka bat. Hiri imaginari guztietan zela, munduko hiri imaginari guztietan zela. Hiri kendu eta jarri herri eta segurezkide eginako litzateke. Hau eginako litzateke, eta igual antzeko aliateke Euskal Herriko hiriburu guztiak, baina nik uste dut diferente herri dela. Antzeko baina diferenteak. Eta bakoitzak eragiten du Euskal Herrian eta diferente bat dela. Eta ni ustez Euskal Herria datuak hirietan honekin pista batzuk atera dira. Orduan, Bilbon ikusten ditut, hiru ikuspegi hola taldekatuta era urriztzaile batean, baina multzokatzearen, hau da, elkar eraginean daude eta lotzen dira. Bereziki, hau eta hau, eta udala eta euskalgintza, eta udala eta hegemonikoa izan dela. Euskalgintza eta hegemonikoak normalean ez dute harremanik. Naiz eta azpitik egon alko lirateken harremanak. Orduan, hemen azpian identifikatu daiteke, naturalizazioa, hizkuntzakiko sinismenak eta nola izan dira irian, zibismoarekin. Zibismoaren ideologia, esan behar da, ondo portatu behar zara, ez da gatazkarik egon behar, dan egon behar da garbi, ez molestatu, ez dut ezaten txarranik zibismoak duen guztia, baina hori da, hirian, gaur egun hirietan nagusi den ideologia. Orduan, gatazka saiesten da, beti. Eta hirigintzak horretzara jotzen. Gatazka soziala, gatazka ekonomikoa, gatazka kulturala. Orduan, hizkuntza gatazka hemen badago, eta da botere gatazka bat. Agente diferentek, badituzte bere mindarrak, eta hor, emaitza da, bek izatea eta ez erakustasuna. Bere garaen erakustasuna zen. Eta pasatu zen bek izatera. Ze pasatu da, hor, udalaren imaginario horrek irabazi du. Eta gero, hiri eta hizkuntza planifikazioak eragiten die hiritarrei. Hau da, zu joan behar duzu, parke horretatik, bide horretatik. Gero badoa gerabe bat eta badoa belartatik. Eta hizkuntzarekin berdin. Egin behar da inglesa turismoarekin harremantzeko. Euskara umeekin eta gauza serietarako gazteleraz. Gero badaude apropiazio egokiak eta erantzun diferenteak eta propioak eta ez automatikoak libreak, ez? Orduan, zein daudelaren ikuspegia? Nun ikusten da, nik ikusten dut adibidez hemen. Zagamez barria galdu zen bidean. Hainbat argudio daudetata, baina desagertu zen bidetik. Izan altzen daukan bezala, munduak behin da berriz erabiliko zen hitz euskaldun bat, erabaki zuten kentzea. Santimami metroan, ez da egiten duzuen zer horretu zen, egon zen metroaren proposamen bat, Santimami jartzeko ari du. Eta, batzar nagusiek, batzar orokorrek, boskatu zuten kontra. Gaur egun zer dago metro barruan, San Santimami, eta gero, geltokian San Mamés gutxutzea. Osea, ez dut aldatu. Hau da, irabazi du, kasu honetan litzateke, ikuspegi hegemonikotik datorren. Siempre ha sido San Mamés, no se puede cambiar. Hori da, atzean da bat. Eta zeratik ezin aldatu. Aparte que zuta dela, siempre ha sido, baina, EHU berdin. Deztuko herriberan, gune universitario berri bat ari da sortzen, hainbat universitate pribatu, hor, erabaki da hori egitea, EHU ekartzearen tokian. Ekarri altzen EHU, ez duten ari izan. Bueno, honek baditu hizkuntza ondorioak. EHU egon balitzak, Bilboan euskaren erabilera egoko zen asko. Lineak euskaldun kalean. Orain, egongo da universitate pribatu bat, batzuk zengo euskalduna, besteak ez. Bueno, hori da, hirigintza eta hizkuntza nire ustez Bilbon zuzenean lotzen duen adibide nagusienetakoa. Argudiatu halko da, baina argudiatu dezatela. Gero ez esan erabileraz dela igotzen. Zuk egiten dituzu politiken ondorioz, milaka lagun sartzen dituzu euskaraz egingo zitenak. Edo gutxiago bitzen, ze portzentaje ez dela. Aireportua berdin, Loiuko aireportuari, deia eta korrea zizen, orain deiak hartu dio lekukoa eta da La Paloma. Eta horrela ditzen dute. Eta erakunde publikoek ez dute horren aurrean egin zezaketen izen bat jarri euskara dutzez. Horrengoz, edo aenari eskatu. Ez dute egin.
Termibus, orain dator Termibus, berria izugarrizko gogorra dago, ikusiko dugu izen jartzen duten. Nik bota nuen berria nor, labaseta, zozen jatarren, ez da, euskerazko utza jarriko balitz, pues, nire ustez eran luke baina. Hori da, litzateke, pues, txamunen saltatu dugu. Hauek ziren edo akera galdu, baina oinarria zein da udalaren ikuspegi honetan. Badago hirigintza ikerlari bat, Eskoziarra bera, Magnei, Donald Magnei, eta nik bere guztia dator, edo, bueno, ikusi nuen pixkat bidea, honek idatzetako artikulu batean, esaten duen, Guggenheim zela, erakunde autonomikoek egindako ahalegin bat, identitate berri bat sortzeko Bilbon. Eta identitate berri bat, estatuaren eta Euskal Herriak zeuden beste mugimendu resistentzia edo maskera bertzaleari zuzenan, aipua egiten zuen zuzenan, talka horren herrian identitate berri bat sortzeko. Bilbo berri bat sortzeko asmoa. Hori da, Donald Magnei esaten duen. Hiritartasun berri bat. Eta horretarako tresna zela Guggenheim. Orduan, behintzat interesgarria kontuan hartzea, zer den. Eta orduan nik uste dut apustu horretan hizkuntza osagaian duela. Eta orduan zein da osagai hori? Euskaren alde daude, baina euskarak ez dut leku zentralik. Hemen zentraltasuna izango du internazionalizazioak. Eta Bilboren markak, Bilbao markak. Eta hori da, gaur egun ikusten dugun guztia hortik dator, nire ustez. Bueno, uste dut nahiko nabartzen da. Orduan, hegemonia ematen zaio gazteleari, salbu non, haur gazte eta gazte batzutan eta kulturarlo zehatz batzutan salbu, non hor euskarak baduen presentzia. Adibidez, orain kultur zuriak, eman du, ikusten da, lehen hasi zenetik oraingo edizietara, euskal dutzen joan dela neurri batean, behintzat euskal idazleek presentzia gaia dute. Orduan, udalak ez esaten euskarari ez, esaten euskarari bai, baina asignazio oso zehatzekin. Lehen, Teresa del Vallek aipatzen den hori aplikatuta, asignazio funtzional eta espazial oso zehatzekin. Non ikusten dago ere, izenetan. Bilbao eta Bizkaia dago bazter guztietan. Frontoia, plaza, arena, beste plaza bat. Hau da, zergatik erabakitzen da, beste hirietan ez da pasatzen, nik ez dakit, ez dut ikusi. Igual dago bai, baina egoten dira idazleen izenak, politikoen izenak, poeten izenak, gertaeren izenak, hemen, hau da, Bilbon, beti Bilbao eta Bizkaia. Hor dago erabaki politikoa. Eta horrek baitu, nire ustez da, gaztelera dunak ez molestatzeko. Zezaten baduzu igual, askatasunaren plaza, que tengo que decir askatasuna. Igual esango lukete eta ez da, baina badago bildur bat hor, ustez. Ez dezagun inor gogaitu. Bueno, igual dago ez esplikazio bat, baina ez dut inoen irakurri, edo entzun. Nahiko nuke jakin, zergatik, gure udal eta foru arduradunek errepikatzen duten beti Bilbao eta Bizkaia. Ez dakit. Eta gero, horrekin jarraituaz, Bilbao Bizkaia, Bilbao Turismo, Bilbao Arena, Basque Fest, hau da, hiri marka da Bilbao, eta ez Bilbo. Horren dituen konotazio guztiekin, hau da, Bilbo egotzia da lehen diviziotik. Lehen divizioa da Bilbao. Eta gero, erabileke lagunekin Bilbo, baina argi daia dela Bilbao. Eta gero, Bilbo barroa, badu programak, oso kide, Bilbao bizi, baina lehen mailan hau da, internazionalizazioan Bilbao. Horren galdetzeari legoke, hau den naturalizazio berri bat, edo aukera bat, naturalizazio berri bat sortzeko. Infantilizazioa, bide ustez, zer berreraten, ez? Nabarduren. Bertsio ikuspegi tradizionala, hegemonikoa. Bilbon euskara ez da inoiz egin,
eta gaztelera da hizkuntza bakarra. Hori da bertsio tradizionala. Eta Unamuno da bandera, baina honek baditu eguneraketak, gaur egun eguneraketak txetek esatea, euskararenak dira arazoak, ez dira besteenak edo, mugak ditu euskarak, ez egoerak edo alditzek. Euskara aldean horietzatik honen binomioa, nien pixkat jatorrak edo ongarria, kaleko erabilean oraindik ere erabiltzen dena. Bereziki Bizkaiera duenekin. Nik behintzat entzuten dut goizan. Igual, kultura maila omen du batuak, edo badu konotazio hori, orduan euskalkia bada eta bereziki Bizkaiera, Bilbon oraindik ere aldeak ditzen zaio. Edokin aldean ezate, balda euskaraz egiten duelako. Eta gero nola teknika zera bitzen da bertsio tradizionalen egunegaretarako, pilula ideologikoak, hau da, problemak, euskara eta problemak. Beti euskara da, problemei lotua. Problematizatzea euskara. Hori korreok egiten duten albisteetan, hemerotekara gauaz, garaiak dituzte, baina demorotia dela eten gabe, arazoekin lotzea euskara. Eta beste teknika da, eskutatzea. Euskara ez da existitzen. Adibidez, korreok egin zuen historia ilustratua Bilborena. Komiki moduko bat eta historia. 15-16 lamin edo. Euskara ez da bilera aipatzen, eta euskal hitza ere ez. Ez da, 16 garren menden arte, behin edo lagu. Zer ez, 20 garren menden arte, da, desagarpen totala. Museo arkeologikoak berdin egiten du. Ez da aipatzen Euskal Herria, ez dago inongo mapetan, euskara ez da hitza aipatzen. Agertzen dira, hizkuntza horrein indoeuroparrak, ez dakiz zer, celtak, erromatarrak, euskara ez da agertzen. Ematen du Bizkaian, euskara hori dela, ez dakit, parakaia ez baten, da? Eta orduan eskutatzea da beste teknika bat. Honen ondoria zen da, Bilbon ez da inoiz euskara zi. Eta gauza berri bat, ekarri dute abertzaleek edo baserritarrek. Eta ben adibide batzuk, hemen baditut. Adibidez hau, Juan Pablo Fusi, historialari, nahiko ezaguna eta prestigio duna, 1898, Llevaba razón igualmente cuando decía que los vascos habían utilizado siempre el castellano o el francés como vehículo de expresión. Cuando decía, había algunos. Cuando decía que Bilbao, hablando vascuence, era un contrasentido. Mila behatzen gara eta sortzen, ez du zaten mila sortzen hogeia. Gero, pixkat gogorrak bat, beste garai batekoak, bado liburu bat, Álbum de unos locos, eta dira bilbotar burges txikiak, euskaldunen zemeak, zerri, bueltak ematen, eguna pasa, kronikak. Eta orduan batek esaten du persona. Me decía que daba conversación con el de la botella. Pues aunque no hablaba vascuence, como se expresa perfectamente en el lenguaje de los perros, no dudo que habrá conseguido entenderse. Pero arratia da, apatía, ignorancia, fanatismo, gorbea salvaje, baina liberean hitz egiten dute. Un saguzar, en el corpo, hau da dira, euskaldunak edo sasi euskaldunak, baina bespertsua dute euskaraekiko eta gaur lotzen da ere karlista fanatikoak, Bilbao liberal, hor da beste binomio hori. Orduan euskara lotzen da karlismoarekin, hemen ikusiko dugun bezala, horrekoan. Hemen, esaten du, Juan Basek, ezagutzen zuek etatzen dut, badaiazle egona, Bilbon ezaguna, eta korreo esaten zuen 2006. Akademia que vela por una lengua da provocadorea, bere tono, eta baina hau esaten du. Una lengua arcaica que tilda de arcaísmo a la denominación Bilbao. Bilbo sí que me resulta arcaico, incluso prefigurado. Me suena agresivo, seco, a grito de guerra de los Naboni, cuando atacaban el safari en cualquiera de las películas de Tarzán. En Bilbo la O está demasiado pronunciada, me sugiere una bala de cañón de cuando el sitio hizo Zumalacárregui. Eta esaten du zinegotzi goia. Hau da, reportaje bat, korreoena, Bilbo o Bilbao, hori, problematizatzea ez. Eta bat iritzi. Mikel Ortida Arratea, turismo arduradun kultura zinegotzi hori da. Con lo que nos está costando que Bilbao represente en el mundo más de lo que ya representaba, parece que no resulta muy aconsejable andar ahora cambiando de nombres. Y si el ayuntamiento quiere hacer suya una propuesta, que se nos lo pregunte tal. Sería interesante que la Academia nos explicara por qué hemos de sustituir Bilbao por Bilbo. Ahora da, etengabeko ideología Bilbo en contra. Horrek
horrekin lotuta, Jon Juaristik aipatzen zuen mende hasierako lexikon bilbaino izela nola, bilbotar, burguesek barre egiteko erabat, ingurutako. Orduan, ez da bakarrik bazterketa, baizik eta barre, ez? Bueno, Jon Juaristik gaur erabiltzen du beste gauza batera. Baina, bueno, esaten du hori eta hor da, barre egitea euskaldunari. Orduan, hau da, horitzateke bigarren imaginarioetan, bigarren korronte nagusia antzinatik datorrena, eta honek ekarri du Bilbon euskara transmisio mosketetara, erabileraren ondoratzera eta isiltasuna, ez, jendea. Udalak hori pixkat formulatzen du, eta orain, bueno, azken aritzen euskalgintza, ez nahi gustatuko zen, bakigu txura bera zertan aritzen garen euskalgintzan, bakarrik esan, nire ustez euskara izan dela jauzi kualitatibo handi bat, eta bai izan dela alegin kolektiborik indartzuena harreman historikoak, hizkuntzen harreman historikoak iraultzeko, edo bintzan dora bide horretan. Eta euskalgintzaren diskurtuan leudeke ertzetan Bilbon, baina, azten nagusian bai dago zentraltasun batean, eta gero, pista batzuk hartu dira non ari den irabazten, ez? Aparte, espazio pila bat daude, eta naholatu handi bat, horretik jartzen dut gulda arriskoa. Baina horretik ez da sartu dira. Non sartu da, badibez, idazleetan, literaturan, kroniketan ikusten da nola lehen, el escritor vasco Firmen Uribe, traida el escritor. Baina da igual izarra, baina onartzen zaio euskal literaturari zentraltasun bat, orain. Bintzat, kronika. Eta honek Lourdes Benezek azaltzen zuen. Nagusitasun artistikoa, menpekotasuna nola agertzen da, esaten emakumeen artea, arte hendikoa, arte afrikarra, eta gero dago artea. Eta artea zeintzu dira, zuriak eta anglosazoiak. Hori da artea. Eta gero bestea dira, arte etnikoa, arte beltza, emakumena, euskaldunon artea. Orduan, idazle bihurtzen zaren momentuan, nik ulertzen dut, ja pasatzen zara izatera, nola zentraltasuna den batean. Orduan, gero hemen, hori irateke hiru ikuspegi nagusiak Bilbon. Formulatzen direnak, eguneratzen direnak, aldatzen dira. Hemen jarri dut, adibide batzuk, protekzio zegokinak, ez dira oso basatiak, baina umea jolasean hor, ez da oso arrunta handi gara. Hau adibidez, da Bilboko ibaian dagoen toki preziatuena, beti dago eta. Zergatik, hain zuzen, anonimatorako eskubidea egikaritzea ahalbidetzen duelako. Eguzki printza bat gerten orduko jendea dago hor eguzki hartzen. Eta hor ikusten da, ustez bat, zertaz ari garen ez. Hau leheno zegoen, ezirik gabe eta ezia jarri zioten, bildurra eta orduan jazin dabe. Hemen, testigantza batzuk badi espazioari buruz. Esan dut, Ana, boliviana, 6 urte digo. Me gusta mucho Bilbao, mucho más que Barcelona para descansar y desconectar. Voy a la parte del jardín que hay al lado del puente de Bilborroc. Hau da, Bilbo dituen mila tokiekin eta badoa txantal batera. Zergatik, inork ez diolako molestatzen eta lasai dagoelako. Nire ustez. Mintzo Azke, adibidez, hizkuntzari buruz. ¿Dónde vinculas el euskera de Bilbao? En los parques, por los niños, pura, boliviana. En los puentes, me gusta mucho. ¿Con qué idioma vinculas a Bilbao como ciudad? Bilbao al euskera, sin duda, claro. Lo veo omnipresente. Hau da, gure percepzioa, hau da, hauzen peruarra. Juan, gure percepzioa eta etorri berri batena ere ez da berdin. Igual, eurentzat dana da euskara. Guk esan dugu, hemen ez da euskara. Eta gero badator bat, aquí todo es euskera. Bueno, interesante da. Eta gero, Gran Vía, ¿con qué idioma lo vinculas? Con el rumano. Bueno, otrakoa, gitano, romanesko, zorrozarra, euskera, hau da pertsona bat ez, baina nola hizkuntza eta espazioa lotzen den. Gero hemen, identifikatu dituen batzuk nola eurek bizitza zuten Bilbon sartu eta euskik eta erdera pasa. Honek, adibidez, amarekin markinatik etorri, eta nire lagunetan, gurasoek adibidez hori da. Osea, erdera ez dakiz eta egon dendetan, eta nire eman niri erderaz Bilbo bitxe uste.
Eta beti, zertik itxostazu behar beraz. Bilbo dauki behar bat, eta txatu ez dakilo txatu, hau da. Eta oianak berdina esaten du. Amarekin etorri Bilbora eta erdera bakasa. Orduan, espazioak eragiten ziren, espazioak eta bertan ematen diren harremanek eragiten ziren hizkuntza aldaketa. Oianak esaten du ere, Bizkaierari buruz. Ikastolak gertatu zait, ez txat eta basertarko duen dire. Hau da, Bizkaieraz aritu eta batek kargo hartu. Orduan, Bizkaierak badu, zabar gehigarri bat. Baita gune euskaldunetan batzita. Eta adibidez pura lehenkoa kontatu zidan, antzeko gertatzen dela ketxoarekin. Conozco familias que hablan en quechua en casa y luego en la calle hablan en castellano entre ellos. Errepikatzen da, sistematika. Eskutatzen dute hizkuntza. Gero, besteak, Mariak esaten zuen, ez metroa entzuten duen, besteak ezagutzen ditugula pertsonak, uko egiten dutela hizkuntzari espazioa aldatzea. Bueno, bero adibidez polita da, Michel honek, Guatemaldarrak. Berak ikasi zuen bere hizkuntza indigena bat supermerkatuan lanean. Bera etxetik gaztelera duna. Eta hemen ari da euskara ikazten, gizon elbarritu batekin Bizkaiera egiten dio. Eta berak, ari da. Eta lanarekin ari da ikasten euskara. Orduan, eta gero, beste Alicia Paraguaidarra. Guarania berreskuratu du Deustun. Ikasi du Guarania, Perteko Guaraniekin berriz. Eta euskaraz pizkanak eta Bilboko erresidentzia baten egiten dio batzutan euskaraz handagoen bati, eta posten. Eta bera da bakarra. Hau da, Guarania da bakarra egiten dio euskaraz gaixo bati edo edadeko bati. Eta eremu arteak jarri dutela, eremu arteak interstizioak ditzen dio Teresa Ibari da. Zubia azpiko guneak lotzen ditu, askatasun eremu mazela da. Bizkat, abeginkorrak diren espazioak dira hizkuntza askatzeko tokiak. Jarri dutela duztuko jaitako argazkiak. Hemen naiz Boliviarren inauterio ospatzeko horre goten dira saiatzen, hemen goten da botelloia, pixka dira gune libreagoak. Hainbeste kontrolik ez daudenak. Hau pixka, adibidez, batek behin bulernean badu duztun areto bat, txikitxoa eta zan zuen. En estos momentos es cuando me entran muchas ganas de aprender euskera. Espazioak eta zeuden harremanek, harreman zuzenak sortu zion gogoa. Eta bitzatek gaur egungo Bilboren laburpena. Inglesez dago, Ikurriña bertan, eta gero kalea, zementoa, behimat gazteleraz. Hau dira, Boliviarren inoteriak inguru, errekaren inguruan. Eta gero, labur, egin dutena da nire proposamen teorikoa erabileraren inguruan. Honek igual beharko dute beste bat duerik. Orduan, nik lotzen dut erabilera, espazioa, hizkuntza eta estetika, aldatik eta bestetik, posizio soziala, anonimaterako eskubidea eta apropiazio zegoia. Bi irukiaren lotuta, nire ustez, pista batzuk dauzkagu, ulertzeko nork egiten duen euskaraz norkez. Eta honi lotuta, genuke ikasketa korporala, gozamen eta problemen aberako ikasketa. Hau da, nik baldin baitu lagun euskaldunak, ondo tratatzen banaute, posik ibiltzen banaiz. Giro atsegine bada, gozatzen dut, beraz, harinez euskara erabiltzen ikasten. Aldiz, problemak baldin baditu, telefono zehatxegun, euskaraz hasi eta no te entiendo, ben mañana, izuna, arpegitxarrak, Aban Cristiano, problemen aberako ikasketa. Orduan, bi horiek gaude talka. Guk dara, ditugu hauek, bi prozesu hauek gure baitan. Orduan, horri aurre egiteko edo kasu batzutan indarra handia edo jaten zaitu problemen aberako ikasketak. Edo aldiz, zure inguruan gozamen handia duzu euskararekin eta ari zara erabilean igotzen. Nik ikusten dut prozesu bat bezala. Eta hau historikoa da. Orduan, zeintzuk pasatzen ziren isiltasunera. Izugarrizko problemak jasaten zituztenak. Hoi pasatzen ziren isiltasunera. Zergatik, zigorrek besterik ez dutelako jasotzen. Orduan gu orain, ari gara hemen gozamena handitzen, ez? Nik uste euskal gintza eta erakunde publikoak berri batean ere bai. Orduan, hemen pixkatoren garapena litzateke. Euskararen kontrako ideologia oso fuerte izan da beti, mentalia kolektibak oso indartsuak izan dira, eta sinismen horiek barneratu ditugu. Eta orain, moldatzen da bat. Euskara superguaia da, hori da
berrelikatze bat. Ondore da ez erabiltzeaz. Zertan bazpia, pues hori, problemena idazketa, estigma, anonimatorako eskubidea urratzea estigma. Posizio sozial gogorrak, euskara desegitura formala, eta plangintza instituzional nagusiak euskara kontradoaz. Dago euskara arloa eta gaude beste guztiak. Eta beste guztiak erdera nagusi. Ordan hori ere da hizkuntza politika. Eta gero alde zer dugu, alde dugu, eraikuntza kulturala da gurea, erabilera, orduan ari gara hori eraikitzen. Ari gara zanak entzen, eta ari gara diskurso eta praktika berriak sortzen. Eta ideologia, hizkuntza aldeko ideologia berriak sortzen. Gozamenaren bidez, harreman zuzenen bidez, mikrosareak, kultura berri bat sortzen ari da, nire ustez, gero eta interesantea bat, eta gero eta erakargarria bat. Hizkuntzan iztasuna nire ustez euskaren aliatua da, eta adibidez euskara handia zelako praktika kolektiboak. Eta nire pertzepzioa da, baina erronkaren bizi naiz, eta Bilbora noanean, belarria ere korrazten dut, igual gehiago. Baina nire pertzepzioa da, erabilera igual dela igual batetan. Igual asko emozionatzen nahi naiz. Nik uste euskara handia dena egin dela. Bueno, galdera zehatz batzuk eta hori litzateke, funtzean esan duguna formulatuta parrafoa. Eta bukatzeko, jarri nahi Valentziako adibidea, non beti gaude Bartzelonari konparatzen, baina nire ustez gara heltzen Valentziara. Valentzian hizkuntzak du legitimitate sozial desente handiagoa Bilbon baino. Nik horretan ibili naiz azken garitan batzutan, eta Valentziara utzez, Katalan utzez daude izen guztiak, denak. Ez batzuk denak. Gero, igual testu dagoa elegitu, baina Estazio del Nord, Xatiba, Las Corts, Ayuntament, dana, elebakarra. Horrek erakusten du legitimitate soziala. Guk dana hemen, edo elebidun, edo gazteleraz, edo inglesez ikusi dugun bezala, euskeraz, gauza txikiak. Eta bukatzeko, apropiazio zegokiak nola bizi izan diren, edo nola diren Bilbon ikusteko, Mikel Albarra izan zuena. Aldabe, emazteak idatzitako liburutik. Itzultzerakoak esaten zuen batzuetan. Ez dut ulertzen zergatik izan duten Bilbon ez dela euskaraz egiten. Gaur nik ez dut besterik aditu. 1918an. Orduan esatenean, Bilbon ez da inoiz euskaraz egin. Mikel Albarrak egun osoa pasatzen zuen euskaraz. Zeta behar bertan lehago zen, ez dakigu. Baina, eta Bilbon, hau da, beti onda euskara bizi bat ez. Baiko. Bueno, seguro gauza ez dozkazuela esateko, baina igual zerraren kontura ingo dugu saltoz, bestela denbora joango jaku. Eta bukaera nire dakagun ordula ordentxo bat, zer eragin badotzue galderren aurkezpenak eta gero zerranak, denbora tartetxoa dakagun horretak. Nik zutunik ingo dut, ez da horretak. Egin nozen, bale? Bai, ozen ingo dut, eta... Bueno, alderren hostian, papereta erarratokatu da este nebi, baina, bueno. Hasi aurretik nik nahi dut apurbet kokatu, nondik datorren hau, bai? Segure dute, bueno, ni oso guztoan hau, hemen nagoelako justo hau orkesten, hau nintzako da, ikarragarrizko plazarra, segure dut, endala 2 urteko viaje bat, amaitzea, non eta hemen baina galerren, ez da? Eta 2 urte, garaitxo hontan, Galiziako, Bilboko Unibertsitateko irakasle batek bidaldu zuztan itzulpen bat egiteko. Hemen, han ere dituta dauz, hemengo tankeretara bai, ez kobratzea eta horre guzti bai, bidaldu zian itzulpena, egin nuen, eta zeukia da dirurik itzulpena pagatzeko, eta orduan nik esan dutzen, bueno, Turkian udan Bilbora joan behar dut, orduan Baskari batera gombidatuko nauzu, eta baietz. Eta, bueno, hor gengozanean Baskal ostean, ardau botila bat minimo edanda eta likor kafe pare bat ere hartuta, bakizu berotu iten jatzu haua. Eta
momentu baten bota nuen hola, esaldi total bat, bai? Araba da mundu mailako biziberritze eredua. Gero, bera hasi zitzaizkidan galderak egiten, eta, orduan ja, hasi nintzen, buruet, ñabardura gehiago sartzen, bai? Baina, hasierakoa izan zen, hori, bilbaina bat, bai? Hor amaitu zen, jarretu nuen oporretan, eta bat batean, iraian dei bat ukin nuen, Enrique Kostasena, eta zostanea berjoan nintzen, Bilboko Unibertsitatera ikasleen aurrean, hau bera, aurkeztera. Ez dakigunez ez esaten ez itzulpenei, ez horako opari pozoitzuei, baietza esan neuen, eta Bilboko Unibertsitatean eta Santiagoko Unibertsitatean soziolinguistika ikasleen artean aurkeztu nuen hau, bai? Orduan, hor nolabait, honeri ere errematea emango diot, bai? Egia esateko probatu nuen Araban ere, apur baten larri behar nintzen ez den, ostia, bizkaitar bat, hasi behar da, Arabari buruz, berbetan, probatu nuen Araban, funtzionatu zuen, eta zen horrela, bai? Orduan, hori bat, lehenengo kokapena, bigarren kokapena, hau, berezi bada, interneten da, berzinoa barreztu dut, gauza batzuk gehitu da, zoin dela 2 urte indakoa, eta apurret barreztu dut, eta gauzatxo batzuk aldatu eta sartu, eta igoko dut internetera ero, horrela moda, bai? Eta egin nuen hau apur baten, apurtzeko zera, bai? Enriquek esan zoztan, irakaslea, ikasleak jan askatuta dauzela PowerPointekin. Hostia, beste erronka bat, bai? Topatu nuen hau, dala, tresna bat, debaldeku bat, nahiko erraza, eta, hola ningu dugu bidatxo bat, bai? Nik ez dakat erantzunik, ez dakit Araba biziberritze mailako eredua da, nara ez dakit. Ningo dugu viajea, eta gero, galderrek esan dituenekin eta nik esan ditudanekin, igual, helduko gara ondorio batetara, edo ez. Ez dut esan, baina, hau da, nizutunik nago, moztu, bale? Gero, zuek mozten baldin badozue, gero nik moztuko dut aurkezpena, eta listo, ez dago esalako problemari, bai? Bidaia hasiko dugu lautadan, bai? Eta, apur baten, zaldu ondo ekarri dut adibide modura, izan ziteken lautadako beste herriren bat, bai? Nik lautadan hiru mugarri, uste dut bat ez dela mugarri, uste dut egin gazte izan bizi dela, baina tira, entera hona gaur, eta ez dute egin astirik aldatzeko, bai? Batetik Lasarraga, baina, nire ez dako bigarrena da, hirugarrena da benetako mugarria, bai? 1981an, Zaldundon, inkesta soziolinguistikoaren arabera binin behin, Euskaldunak ziren, 1,5 Kontuan eukinda garai hartan 200 bat biztanle eukiko zeuzela Zaldundok, 3. 2 eta 3. Gaur egun, 2016ko datuen arabera, 2,25. Nik hori ez dakit inon gertatu da. Bakit Zaldundoko datu edala, baina lautada osoan, Gorbeia aldean ere, antzerako datuak daude. Antzerako garapena, hainbat herritan. Eta bakarrik Zaldundorena da, apurbet, muturrekoena, erabiltzen da. Beste adibide bat, joan gara lautadatik, Erriosara bai, Lapula Labarkara bai, hau da,
Bere garaian Kika Monarrizek egin zuen tribuaren berbak programan, agertzen zen Maite Bikario, gara hartan ez dut 16 bat urte ukazala, ja 19 ukiko ditu, eta zen La Puebla de la Barcako lehen euskaldun zaharra. Terminoa da. Zait bat gustatzen, baina, holan esan zuen berak eta holan ekartzen dut nik ona, bai? Seguramente historian edo behintzat azkenengo urte luzeetan egon dan, euskaldun zahar bakarra, bai? Horrek zehozera adierazten dago, esango dut, apur baten galderrek aipatu dagoenean Bilbon transmisioa eten indala, kanpotik etorretako jendearena, bli, bla, bla. Bueno, La Pueblan gertatzen ari da justo kontrakoa. Hau da, badao, bertan jaiotako gurasoen lehendabiziko alaba etxean euskara jaso dauena. Hori da, berrikuntza historiko bat, esango dut. Soziolinguistikan askotan itxutiten gara, irabiera ez dago asko. Haureik dira mendeetako prozesuak, eta esango dut, hau bada datu potente bat, bat da, jakina, batekin ez dugu zer egiten. Baina, bada, nire ustez prozesu baten santzu bat, datorrenaren santzu bat. Eta justo hau egiten ari nintzela, oindala, ez dakit zen bat izango zen, oindala 2-3 aste, Andoni Landari egin zioten elkarrezketa bat berrian, ustez oso interesantia, hor daukat lotura ez naiz hartuko, ez dela alderregia lapurtu dit denbora asko. Edo ekarri nuen Treviñoren adibidea, apur baten lotuta La Pueblarekin, eta lotuta bebai, Zaldundorekin, bai. Ekarri nuen hau batez ere, adibidea hau ekarri nuen, Galizian gaur egun, murgiltza eredua debekatuta da, legez. Ari dira, euren eskola propioak sortzen, eta zan apur baten, eurei ere erakustea Burgosen menpe dagoen lurralde batean ere posible da ikastola bat montatzea, bai. Gero nire argumentu gehienak pikutara joan ziren, baina ikastola Arabara mugitu duten mugara, beha tira, hori zan, bai, zan gure dut, hiru hauen oinarrian dagoena irakaskuntza izan da, batez ere, helduen euskalduntzea ere, baina irakaskuntza egon da hiru hauen, hiru zati hauen, lehenengo hiru gertoki hauen oinarrian. Gero, ekarri irakaskuntza eta helduen euskalduntzea dala eta, apur baten Bornikanoren adibidea ekarri nuen, viaje batik behar nuen, orduan jarri behar dituen bertoki ezberdina, denekien jarri nuen, edozein, eta apur baten, Bornikanoren adibidea ekarri nuen, batez ere irudikatzeko helduen euskalduntzean ere Araban pausu potenteak eman direla, hau anekdotikoa da, baina ikasleekin ari nintzen, eta furbete, baska furbete eman inberriak giro, Bornikanoren asagutzen zenuten? Bai? Ez, kontau, zehazera. Kontau, bio. Bornikanora, 80. hamarkadaren hasieran, edo ez dakit 70. akauen, joan ziren beitatar batzuk, eta euren asmoa zen, kibutz moduko bat montatzea, kibutzak ziren Israelen juduek montatutako kolonia moduko batzuk, eta hau montatu gure zuten hori, apur baten, baserria, euskara, euskaren irakaskuntza, egie da, proiektu hori bertan bera geratu zela sortu eta bitxira, eta gero batez ere, Belen Beitak nire ustez garrantzia aukidu eta dauko batez bere bertsolaritzaren sustapenean Araban,
esan gure dut, bueno, bazen ideia bat eta bazen, bueno, helduen euskalduntzearen inguruko, bueno, beste ikuspuntu bat, Da, bueno, jarraitzen du iparralde eruntz, iaia Orozkoko mugara, Baranpiora, Bueno, Baranpio bada Amurrioko auzo bat, 80 hamarkadan munio geratzen ziren euskaldun zaharrak, bai ziren zaharrak berez eta euskaldun zahar kategoria pian, Eta hor, bueno, sortu zen elkarte bat, Belaiki izenekua, eta, bueno, elkarte horietako gazteak ibili ziren apur baten, saiatzen, euskaldun horiekin ere harremanak ukitzen, eta, apur baten berriro lotzen transmisioa euskalduntzea, esan behar da, horre gazte horiek zirela danak euskaldun berriak, Eta, gaur egun, hor diraute, urteetan egon da, hor Baranpioko jaietan izan dela, apur baten, euskal kulturaren pope guztiak pasatu dira hortik, Andoni Egaña, Piporrotxe, eta urtero ibili dira han, Baranpio, Bueno, gero apur baten ekarri gure nuen, Aramaioren adibidea Arabako lehen arnazgunea, gaur egun batek gineo bigarren arnazgune bat ere badagoela Araban, ikusiko etorreko da ere. Eta, 81an, lehen aipatu dudan zegarretan, Arabako euskaldun gehienak herri honetan bizi ziren. Gaur egun zorionez, ez. Horrek ez dago izan gure, Eta, apur baten ekarri gure nuen Aramaioren adibidea ere, seguramente Galiziako egoeragaz zerikusi gehiago daukalako Aramaiok, eta ez Lapola Arabanka bezalako gune batek, Eta, urrengo pausa egin nuen agurainera, hau egin nuenean, justu izan zen, aurreko urtean egin zutenean, 75 ordu euskaraz ekimena, zelan euskaraldiaren aurreko zera horretan, ganera, ordura arte, nik uste dut aguraineko hain izanerako bakarrik egin da egoala egiakoa, lehenengua, uste dut Lasarte hor txibiliko zara edo apurtxu beterantutxoago, Eta, guretzako, pertsonalkiari naiz, derio mailarako, guk ikusi genuenean egiakoa emozionatu bintzezan, baina esaten genuen hori esala posible egitea derioan, ikusi genuenean agurainen egin zutela, esan genuen, agurainen egin badin badute gu ere, tamaina aldetik antzerako, euskaldun porcentaje aldetik antzerako, gu ere sartuko gara, eta sartu bintzezan, Esan gure dut, eta, igezko euskaraldean, nik apur bet jarraitu dut, lautadan egindako lanaten, ustez, lan itzela egin dute, gero emaitzetan eta ikusiko gu, behintzat saretze lan bat herrien artean eta ustez, kristona, apur bet herri guztietan egon da baton bat eta herri guztietan dina denean herri guztiei buruz ari naiz, ez nabil araiako herri guztietan, Dulantziko herri guztietan, eta bada, nire ustez jarraitu beharreko eredu bat, Eta, esaten nuen lehenengo arnazgunea zala Aramaio, eta oin batzuk dine hurie, batzuk, beinatik dine. Errekale hor dara, bigarren arnazgunea, ez dakit nik ala dan, baina, bintzat, arnazgune izateko baldintzatatik oso urrun egongo ez dan gunea dara errekale hor, Eta ganean ikusten dut apur baten, hau
oso ondo eskontzen dela Galderrek egin dagoen aurkezpenarekin, esan gure dut, ezken finean berak aitatu da, Bilboren irudi berrian, euskarak ez daukala leku gehiegirik, Errekale hor be bada sortzen ari da gune berri bat, espazio berri bat, eta horre ere ari dira negoziatzen, zintzuk izango diren erabilera arauak, zintzuk izango diren eta abar, Orduan, nire ustez baditzak baditu, baina ikusku dan edo ez da, handik gero, berriro iparraldera, esango dut hau da, nire ustez barbaria bat esatera panaz, igual bizituko nahiz, baina nire ustez da, seguramente Euskal Herrian egongo da, adibiderik, importanteenetako bat, indartsuenetako bat, apur baten uste dute zuek ere jaso zenutela gartzenen formazioa, apur baten aiaraldeako faktoria, zer dagoen horren atzean eta abar, eta nik uste dut badala apur baten Galderrek aipatu dago esangura simboliko, eta nik uste dut badala euskalgintzaren berresanguratze simboliko horren pauso sendoenetako bat, apur baten inkluso oso txepetxean dala esan. Eta inork ez daila galdetu zezentzuta. Gero aitatuko du, bero etxe honeri ere ingarriako omen edo ore, esan gure dute, nik uste dut batez ere niri interesatzen jaztena izan da, ez dakit, apur baten neu ere, neukonen barri jaso neuenean, urte batzuk, nik neukan zera zan, Bilbo, Kafe Antzokia, Plateruena, Kafe Antzokia, juerga, parranda, kultura, ni ez nago, juergaren kontra, parrandaren kontra, kulturaren kontra, beste abarren kontra, baina ikusten dut hemen behintzat egiten ari dela alegin bat elikatze ideologiko hori ere zelan bait bultzatzeko. Eta nire ustez hori bada baina gutxi barru hasiko zari parrandarako guneak ere ukiten hemen edo hor, baina Gero adibidez, beste adibide bat jarri niena, apur baten esan alabe direna, hau igual ez zuten oso ondo ulertu eurek, dakit zuek oso ondo ulertu zuen, esan gure dut, nire ustez, alabe diren zera horretan garrantzitzuena izan da, eman dan bira, esan gure dut, alabe diaz izan, gaztelaniaz, esan behar man gaztelean urtzean, gaztelaniaz, esango dugola. Eta, gaur egun bada momentua, bi irrati formula diferente erabiltzen deurien, Horrek asko adierazten da, esango dut, Bilbora itzulita, Bilbon ere, irrati libreak egon dira eta egon badagoz, baina inun ez dago euskararen aldeko olako aposturik. Espada Bilbo hiri erratia, baina hori beste mota bateko zera bat da, Eta hori nire ustez bada adierazgarria, biraketa hori, emandako bira hori, Usto ja baten bat joan dela alearen kilometroak horritzera horreintze bertan, alea ere, Hau eraman nentzien batez bere Galizian oso gutxi direlako toki mailako edabideak. Eta gehienak Galizieraz dira, baina oso gutxi dira. Eta oso lokalak eta oso... Zidu gaiz, ez dut kalifikazioa botako, baina erakutsi gura neutzien, Araba bezalako herrialde oso bat hartzen duen tokiko komunikabide badagoela eta egingarria bat, esan gure dut, ez dagoela are gehiago handagoen ezagutzagaz.
esan nuke, Galizera idatzia, hemen zaudeten guztiok ulertzeko kapasak izango zinatekela. Esan gure dut, ez da apur bat egin eskero oso azkar harrapatzen da. Hizkuntza bat da bintzat idatzia, oso baina oso komplikatu txen dira bat. Lanabes, bai? Hau seguramente bada proiektu bat, oindala 2 urte sortu zanean nik behintzat esperantza gehiago neukan proiektu honetan, egia da ez dela igual horren beste baratu, baina bada zeo zerren adieraz garri, ez dakit zerena. Ze Bizkaian ez dago Lanabesi, Gipuzkoan ez dago Lanabesi, eta Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian ez da. Eta hau, Araban da. Zergatik? Ez dakit. Baina egon badago. Beste gauza bada, nik uste proiektu honek askoz zer handiagoa eukia, askoz garapen handiagoa, ez dauen auki. Baina, alatabe, egon badago, eta bada zerbait, esan gure dut, Euskara Plana daukaten Arabako enpresak, elkartzen moduko bat euki badute. Beste zera bat, bai? Eta, hau Gazte Euskaldunen topaketa, esan nahi dut, hau da, beste baki Bizkaian indala bat, bai? Baina, isilko naiz. Esan gure dut, 2017an Birritan ziren Gazte Euskaldunen topaketak. Zeo zerren adierazgarri, bai? Euskaraz bizi nahi duten gazteak topatzea, elkar egotia, kezka konpartitzea, horrek badauka indar biderkatzaile bat, edo ukialdo bat. Eta hori ere Arabatik sortutakoa da, eta ganera betik gora, bai. Eta gero Euskara dira, bai. Neu estadistik zuzenbidea ikasi nuen, baina niri datez ere gustatzen zaizkidea estadistika. Beti flipatu naute, bai. Eta bendara esasko atera zuen, azkikarri izan zen. Joan zaite jarri dut. Egin da, Euskaraldia dela eta horrako ikerketa bat, eta publikatua dagoena, hor dago, lotura hor dago, justo zera. Euskal Herrian, Euskaraldian parte hartu duten Euskaldun, eskualdeen artean, Euskaldun gehien Arabako mendialdean izan da. Argi eta garbi, badira beste hainbat eskualde, non jende gehiago hartu duen parte mendialdean baino. Argi eta garbi, bi arrazoiengatik, populazioagatik eta Euskararen ezagutzagatik. Baina Euskararen ezagutza Euskaldunen ehuneko 31 hartu du parte Euskaraldian mendialdean. Hori da, barbaridade bat, kontuan eukin, bataz bestekoa dela, erdia, 14,6. Erdia baino, gutxia. Horrek zeo zer adierazte dut. Seguramente, kanpesun eta inguruetan oso ondo egin zutela lan Euskaraldia dela. Eta gero, nik Euskaraldia, nire ustez, nik asko maite izan dut Euskaraldia, eta nire ustez bada gaur egun zera, baina nire Euskaraldiak, bestelako zera batzuk ere, bai, Euskaraldia bai, baina hor zera batzuk, bai. Eta, bapatean, Gasteizen, zituzten jardunaldi batzuk eskatzen euskalgintza erradikalago bat. Eta ni postu nintzen, eta seguramente eurekin bat etorri ez. Baina postu nintzen, egon behar da bai, baton bat mugituko dauena gure diskurtza eta gure praktika, eta seguramente beste gauza batzuetara ere, bai? Euskaraldia oso ondo dago, baina hainbatian gure bizkar egiten dau arduraren zati handi bat. Eta gure bizkarrean badaukagu ardura, nik ez dut ukatzen, baina badaude beste ardura batzuk ere.
Holatxe, bai. Bueno, gero, bertso eskolak ere, eta ez naiz luzatuko, eukiko dugu berbaiteko temporada gehiago. Eta, nik viajea amaitu neuen hemen, bai, Gasteizen. Eta nire ustez, hau badakit beste herrialdetan ere, badaudela olako foroak, baina, nire ustez bada zera bat, bai, ez dakit, ez dut kalifikatuko. Bai, baina, lan koordinazio maila altuzeagoa daukate beste herrialdeetan. Esan da, nahiko modu simple eta zumea. Hauxe da, nik planteatu dutzuedan viajea, eta hoin ondorioak zuok atera. Bai? Galde, ikeniko zara zutik igual. Eta, galderetarako tartetxo bat, eta galdera, garnarketan edo zuena, baldin bada, eta zuena da hitz. Edo, elkarri galdetu nahi batzazu ere. Eta zara esan. Itxarrari, bai, galdera bat. Zuk uste pixari lotzen. Zuk uste Gasteizen ari gertatzen darak baduela zeikusi hiriaren baldintzekin, edo bai, argeta garbi bai. Bidai hau da oso bidai inkompleto. Hemen falta dira gauz asko. Hemen falta dira baldintza asko. Eta baldintza nagusienetako bat Gasteiz da, Bilbon, Bizkaian, badu pisua. Baina Gasteizen Araban askoz pisu gehiago dauka. Gasteiz populazio aldetik eta beste 1000 aldetik da Arabako hiri bakarra, Laudio, Amurrio, zonalde hori kenduta, Bilborako joera gehiago deukiesenak, Gasteiz da. Horan, Gasteizek dauka, honetan ikaragarrizko zerikusia, eta Gasteizen nik uste dut badaudela hainbat baldintza, Gasteiz beste mota bateko hiria izatea euskararako, bai, ezta? Alde batetik, Eusko Jaurlaritzaren egoitza nagusia hemen egoteak baldintza egoki batzuk zorrarazi dauz. Esango dut, nahiz eta Eusko Jaurlaritzan euskararen erabilera urte askotan hutsaren hurrengoa izan, bai erakarri dau Gasteizera kanpotik langile euskaldun desente, asko ez esatearren, eta bigarrena nik ustez da unibertsitatea. Esango dut, unibertsitatea, alde batetik, gaina kontuan eukin da, EH-un dagoen fakultaterik eta euskaldunena ere Gasteizen dagoela, bai? Esango dut, Euskal Filologiako ikasketa, ez dakitzen ostia ditzen dira, Euskal ikasketa ekiz hemen dago, bai? Horrek edizulpegintzako karrera bera, bai? Esango dut, horrek baldintza batzuk esartzen dauz, bai? Bai, argia dago. Nik uste dute oso argia dala. Beste gauza batzuetan ere Bilboren tankera ere badauka, baina... Tradizioz nik ez dut ezagutzen, tradizioz hemen Bilbon dagoen diskurso hegemoniko hori ditzakena Bilbo eta euskara es un contrasentido, fusik esaten duena. Gasteizen galdetzen dizuet zuei, hori horrela da, eta horrela bada indartsua da, edo ez da oso bereziki... Badago lako, adibidez Bilbon un aguno da, horren ikurra ez. Eta agunoekin argudiatzen da, edo zer. Ez dakit Gasteizen badago lako ateratzen dizueten batzutan. Pues aquí nunca se ha hablado del vasco, como decía, no sé quién, edo ez dagoen olako pixuzko sententzia bat, eta horrekin bukatzen da. Igual ez dago, eta hori hona da, nire ustez.
Garai batean egon zen, ez? Dira abesarekin, eta nahialdera buelta eman zaino, ez zukaten handi hori. Orduan, diguzte hori ja superu zatu. Eta, guain, nor gutxi otratzen gara guasak egun izaten. Ez da egon autoritaz bat, ez da egon uno, baina bai esan dira horrelakoak. Italiano Casalbalkera, eta, aspaldi galdu zen transmisioa, baina euskara presente egon da mendeetan zehar, eta azken urteetan, baina zaila da horren kontra egitea, garbi da. Baina gero, txerrak esan da ben hildotik, eta bai, 70ko hamarkadan, hori beñatek beha ondo aztertu da, 70ko hamarkadan egozan sekulako industrializazioa Gasteizen, eta Bizkai, Gipuzkoa eta Nafarroatik ere jendea sotor zen. Horrek, gero Jaurlaritza 80ko hamarkadan, gehi fakultatea pizkat lehenago eta hori dana, horrek aldatu du mentalidadea pizkat hona etorri garen asko ere, euskalduna ginelako eta handi betozako eta ez dugulako sinistu diskurtso hori ez. Eta gero datuak horregon direlako eta bebai emoziodelako euskaltzalea erabarrazko horri buelta eman ziotenak, emeretze gaur mendetik bukaeratik azitza, aurrera ez. Horren aprai, eta ez nahi bat ez. Orduan, bueno, baina bai, Gasteiz, 20. mendean Frankoren eraien eta izan, artikulatituras militares, ez? Hori beti esate zen, eta hori da, ez zan egon unamuno bat, baina horri buelta emon behar izan zaio, alegin horretan gaude horrendik. Ez dut esango buelta eman diogunik, ez? Diskurso hegemonikoa beti da, nik izan dut Euskal Herria osoan berdina, baina igual Bilboren berezitasun bat bada, ustez horrek izan duen autoritaza edo dituen buruak eta tresnak. Kate gutxik dakio, namuno orkestu zala, Euskal Katedraren asko egun namuno eta gana, momentuan gauza berdinera ziren, ez saiatu ziren. Asko Bilbon ez da inor, eta egin zituen egunkariak sortu, euskaltzaindia eta ez nire lagunei galetuko banie, aereduko lagunei, inork ez du izagutzen asko. Eta bitu zelako lan eskerga egin zuen. Handizu namuno, eguneko egunak ez. Ez da ez bakarri bera, bezita bere diskurso. Bera da, bat, baina hor dago literatura kostumbrista osoa, non euskera den edo desagertua edo irri egiteko argudi bat ez. Eta hori da oso bilbainoa. Eta hori igual hemen ez dakit dagoen, baina... Azteko euskararen presentzia inguruen ere sostiki hau zen provinziaren. Sostiki hau zen. Bestalde batetik Gasteiz bera etzen komertziala, etzen industriala. Diskurtso hori guztiak egitatu zirenean, beraz, normala ere bada erlako literaturak. Baina zelantzari gabe Gasteizko diskurtso hegemonikoa bada euskara ez dela. Eta uste dut, hitz egin ezkero Maiaratik eta Bizkaitik etorritako langileen izenean askok esango dute umetan zirela los baskos. Euskaraz hitz egin zutenako. Euskararen arrostasuna diskurtso hori Gasteizen oso errotuta dago. Eta horren adierazgarrietako bat, horren buruetako bat izan zen Fernando Buesa. Eta Fernando Buesa oso argi zeukan euskarak ez zuela balio eta bigarren mailako zela eta Fernando Buesa oso pertsona garrantzitsuak izan zen. Gasteizen eta horren nik uste dut alde horretatik ez direla berdinak, baina bai konparagarriak Gasteizko Datuari gabe, horra hartu diren horiek, Baldomero, Goioaga eta horiek, ziren Bilboko produkto guzti supergarri bat, irautza industriala, hiri komertziala, eta guan burgesia bat sortzen da hor, eta posizio bat sortzen du, inguruekin, politikoa, kulturala, eta bekari dira, klase berri bat sortzen, ez? Logikoa da, hor, prozesua logikoa da.
eta Bilbon bezala batetik nahi horretan ezkerretik ere euskararen kontrako diskurtso dago. Alderdi sozialista eta horren inguruko egunkariek eta praxiak euskararen kontrako diskurtso dauka. Hori Gasteizen ez dago. Hor, galdetu aldena da, nik ez dakit hemen, zuk esan duzuna, los baskos horiek, euskarari eutsi zioten horiek, hau da, zenbatek eutsi zion da zenbatek utzi zuen. Hori konparatu halko bageno, zenbatek utzi zuen euskara Bilbon, hamarkada horietan, da zenbatek utzi zuen Gasteizen, Iruñan, Donostian. Nire ingurua portzentaia basatia da. Mosketaren zen da. Eta dira, guraso boto abertzalekoak, baina moztu zutenak transmisioa. Eta mantentzen dutenak euskara, badoazenean, Oroskora, Mungiara, batzu mantentzen dute beste ez. Orduan, semeak ez ziren los baskos moztu zutenak. Orduan, isildu ziren. Orduan, eta orduan, ez dut ezagutzen hemengo, orduan ezin dut esan. Orduan hor, bueno, galdetu aldetzateke zergatik izango diferentziak balego, zer gertatu zen, ez? Eta gero dagoen bestea da, nik beste galdera bat ordutu halko nuke da, Iruña batean adibidez, Iruña batean diskurso hegemoniko da, hemen edo Bilbo baino askoz ere indartsuagoa, oraindik ere. Baina hala ere, normalean badaude transmisio mosketa, baina esango nuke gutxiago daudela. Eta euskalduak eusten diola hizkuntzari. Igual txokoetan, bazterretan, konbertsazio intimitatean. Orduan zer gertatzen da, Iruña batean erabilera izateko Bilboren portzentai berdina ezagutza erdia denean edo eren bat. Frogatu indakuzuna euskalduna zer? Ez dakit. Edo baldintza egokiagoa dituzula toki batzuetan. Edo legitimazio soziala indartsuagoa dela toki batzuetan. Eta Bilbon legitimazio soziala oso bajoa dela toki ia guztietan. Ez dakit, nik planteatzen dut. Hori da nire... Erantzunik ez daukat inolaz ez, baina beste saio batzuetan agertu diren datu batzuk eta hona ekartzearen, nik ez dakit bateragarria den, Bilbota Gasteiz, eta ez dira bateragarriak eta zagarrak eta madariak dira eta astu arazoa ez, baina ez aurreko saio batzuetan eman diren datu batzuk hemen figurari gabe, baina horrekan eman zuten inkesta edo horrelako azterketa baten emaitza esaten zuena Araban, uste datu arabazara da, populazioaren honeko gehiago dagoela euskara sustatzearen kontra, argi eta pum. Eta horrekin batera, horrekin, datu horrekin ez duzu figurari behar, ez duzu namun hori behar, ez duzu, ez dakit, eta gero dago apatu duten buesa eta ni ez naz, Gasteiztarra, orduan guzti hori ez dut ezagutu, baina imaginatu dezaket. Ez duzu figurari behar diskurtso hegemoniko hori erantzeko. Eta horri gehitzen zion beste datu bat. Honeko 32 euskara sustatu edo ez sustatzearen alde, agoraren arabera. Eta izlariak esaten zuen, imaginatu momentu batean, honeko 2 eta 32 hori bat ados jartzen direla. Baina da, honeko 32, argi eta garbi ez dizut esango erabilera zentralaren kontra, bizik eta sustatzaren kontra, ez? Eman duten beste datu bat, edo egin duten beste bai eztapen bada Gasteizko eta Arabako fenomeno bat ez, Gasteizkoa, baina Arabakoa bai izan daiteke. Euskaldun berri deitzen diren hoiei esker izan dela argi eta garbi. Beraz, hemen behar bada ez da fenomeno hori gertatu, inguruko herrietako eta euskalki propioa duten euskaldunen kasua, Bizkaian gertatzen duen bezala, hemen euskaldunak edo hemengoak izan dira, edo kanpotik etorri dira lanera eta horrelako gauzetara, ez da. Eta beste datu bat izan da, 10%
oroan, ez bakarrik Bilbon euskalkiarekin edo herritik etorri Bizkaiarekin baizik eta etxeko euskaldunen 10% euskara galtzen duela. Ez zu beroa, hemen. Eta behar bada datu horiekin hobeto ulertzen da baita Bilboko errealitate hori. Guk baldin badakigu euskaldunen, etxeko euskaldunen 10% berez galtzen duela. Ez? Pentsatu beharko genuke ia ze erritmotan ari garen irabazten badugu. Nik uste dut hor sartuko naiz, hor bi gauza dago, nik uste dut batetik dagoela. Nik aipatuko denean Eusko Jaurlaritzak Unibertsitatea eta zuk aipatuko zuen euskaldun berrien fenomeno bat ez dakizen. Esango dut, nire ustez diferentzia nabarmen bada Bilbotik Gasteizera eta da Gasteiz badala nire ustez oraindik eratzen ari den hiri bat. Bilbo ja eratute da. Bilbo gauena da. Hor ezin da gehiago zoritzarrez edo zorionez. Bai? Hori batetik, bai? Eta gero ni bigarrena da, hau proposatu dizuetan bidaia hau provokazioa da. Provokazio gutza da. Nik hau orkestu nuen non eta Galiziak, non ezagutza dela 150 gorakoa, erabilera dara 160 gorakoa oraindik, eta ni joaten naiz, la Puebla de la Barkako azken lehenengo euskaldun zaharra aipatzea. Esan dut gaur ametuko nuela bidaia, eta aipatuko dut biluzik, bai? Esan gure dut, hau provokazioa da, baina nik honekin esan nahi dudana da, Arabak daukan progresioa dela justo Galiziak daukan progresioaren kontrakoa. Eta seguramente Bilbok ez daukan progresioaren kontrakoa ere bada. Esan gure dut. Araban, irabazten ari gara. Nino hor behian gauz, langa oso altu da. Nik ikusten dudana Bilbon, behintzat, eta hau da Bilbon nire percepzioa, ni Bilbon bizinaz, Bilboko aldezarrean bizinaz, suposatzen dana da Bilboko auzorik euskaldunena edo, nire zera da, ni Bilbon azken 10 urtetan, Bilbon daramatzan 10 urtetan, nik ez dut ikusi progresio. Ez goruntza, ez beruntza. Nik ikusi dut, igual galderoin, izabatik datorrenean Bilbora ikusten du ikaragarrizko, seguramente joango darako bakarrik leku zehatz batzuetara, oso denbora gutxi dago Bilbo. Broma da, esan gure dut, nik ez dut ikusi progresioa, eta Gasteizen bai ikusi dut. Ikusi dut nik bai, esan gure dut, nire ezagutza, esan gure dut, ni Gasteizera astean behin nator. Hori bakarrik. Eta igerri dut aldaketa. Igerri dut aldaketa Zabalganan, igerri dut aldaketa Salburuan, bale, minimoa ados, baina bada zerbait. Nik zuk esan duzuna zure aitaren kontuarekin oso lagunen. Adibidez, Zaramagan, nire zinezen osoan, 60 eta 70 hamarkadan jente pile bat etorri zen Deba Baiaratik, Bizkaitik eta lantegietara etorri ziren, ez? Eta hor nik uste dut transmisioa askotan eten egin zela. Eta nik ezagutzen ditut euskaldunak, gero eta gehiago enteratu naiz auzoan badirela euskaldunak, baina beraien seme alabak batzuk ez dute jarraitu hori, ez? Baina nik hor falta izan dut, adibidez, ikastetxeek, adibidez, eta Zaramagan dago bat Koldo Mitxelena esateagatik, eta gazteen aldean, gazteko kopuru handi batek euskara darabil bere hizkuntza ez arabar guztien artetik konparatuz ez, baina bai gazte portzentaia hor ere igoera nabarmena eman da, ez? Orduan, nik ikusten dut hor beste bi puntak, ez? Bata lehenagoko transmisio hori eten egin zela,
erresistentzia asko egon dela 2-3 hamarkada arte, eta ikusten dut gazte askok euskara erabiltzearen autua egin dutela, eta hori biarretzi ikusiko dela. Guzti izan. Nik uste dut, Iñakik esan duena pixkat behituta, Araban zegoen sentimendu negatibo bati buelta mazaio, ez? Lehen, Arabako euskalduna pixkat sentimendu hori negatibo hori bazentan, ez? Nire euskerak kanpora joateko ez du balio, ez daukat euskalkirik, erreferentea dena, bazen bat goza bat. Orain, horako gazte jendearekin eta beste generazioarekin hori buelta mazaio. Eten egin da hori. Ez dago ez euskaldun berri, euskaldun zan dikotonomia hori eten egin da. Euskalduna dira, euskara zitzen dute eta gertako euskara. Batua dala, edo ez dakio beste euskalkioa da, ez dakio. Euskara zitzen dute eta kontak hori bari. Eta hori nik uste dut hori Araban eman den salto kualitatibo handia da. Bere txiketasunean oso importantea da. Oso importantea. Baina, guzti izan zen. Kontua da? Ni erabat, ados nago, sobre dute. Nik aipatu ez ditudan zera batzuen artean hori dago, sobre dute. Aldaketa hori oso nabarmena da. Eta nea aldaketa hori nik ustut, eta horret lotuta alderren zerarekin, seguramente Bizkaialdian gertatu ez da. Esan gure dut, Bilbon berak aipatu du fenomeno bat, jende bat Bizkaiera zein eta kargo egitea, noan izan da, baina nik ezagutzen dut bigarren beste fase bat. Nik ezagutzen dut Bilboko batzuk, euskaldun berriak direnak, ikasitakoak ezagizen, eta gero saltoa eman dutela Bizkaia. Seguramente legitimidade eta bestelako zera batzuen gaitik, Eta hori ere bada, dira bi fenomenoa. Horrek biak daukoz, biak daukoz, eta hori ere bada. Nik hor, nik hemen planteatzen dudana... Euskaldun osoagoa, zaitu esan duzun legitimitate hori salto egin da, euskalkinatea salto egin da, Euskaldun osoagoa Araban ikusten dut. Arrisku gehiago ikusten dut, Bilbon, salto. Esan gure dut, Bilbon, euskaldun batzuk, salto hori egitera behartuta ikusi baldin badute euren burua, legitimidade falta bategatik da. Eta seguramente hemen, dagoen egoera gaitik, legitimidade falta hori ez dago. Hori da diferentzia. Nik kasu bat, lotuta superpatu zuen. Herri Baskari bat, 300 gazte, euneko eta 19 euskaldunak, erabilera 5. Hori da Bilbo. Hau da, 10 mai eta euskaraz ari da mai bat. Hori da gure egunerokoa. Orduan nik horretik, jakina, ni baikorra naiz eta askoz gehiago egiten da nerabe eta gazteen artean heldu eta zahar artean baino Bilbon, hori dudarik ez. Baina kontua zer gertatzen da, ze oztopo dago 300 gazte euskaldunen artean 20 egiteko. Orduan, aipatzen dira, hainbat hezkuntza, eredua, jerga, hainbat. Baina nik uste Bilbon badagoela beste oztopo bat. Edo beste oztopo batzuk eta nire kezka hori da eta horregatik hau. Ea, hiriak berak, eta bere baldintza espazialek, eta hiri berriak, sortzen ari den hiri berriak, ea hor eragiten duten. Zer, horietan, gazte euskaldun horietan, euskerara ez joatzeko. Zer, gazte izan edo ez gehiago joatzen duten. Edo Iruñan, edo ez dakit. Baina nik desde logo, ez naiz konformatzen, ematen diren azalpen, nik uste dut gauza gehiago dela, eta bat da hiriaren pisua. Nik horrela sentitzen dut. Baina, bueno, ez da baidarako gaia da. Zer dut pentsatzen, igual izan daitekela identitatea, zer Bilbotar, eta hau ja bere sorrerarekin da zera, eta Bilbotar batek euskaldun izateko ez du euskara zitzen egin behar, hori dago. Ideologia hori oso sartu dago, hemen bai edo ez dakit ez, euskalduna izateko euskara zitzen egin behar duzu.
Bai, kontua, identitatea, beteta... Bai, guztiz. Datuak eta inkestak eta baina nik uste Bilbon hori oso... Lotuta, kontua zer da, gazte euskaldun horrek identitate euskalduna badu, ni euskalduna naiz. Ez duena lotzen da praktikara, bere identitate euskalduna da. Bai, euskaldun edo kasi... Gazteek berek ezagutzen dute. Bai, importanteena atletikeko izatea da. Adibidez. Gero, eta adibidez portuan. Bai, jakina guztia hori saltzak, baina... Identitatea hizkuntzarekin lotzea, ez? Bai, nik galdetuko nukea, identitate hori ez badugu zehazten, gelditu alda esaten bai, euskalduna naiz, eta badira. Baina gero zer gehiago behar dugu. Baina hori zehaztearena, txoen, zatuko naz, apur bat zurekin da, gero, edotetuko naz. Geratzen zaizkigu zazpi minutu, osea, tut. Zaitu, azkartu. Nire nazartu, baina, esan duzunez provokazio badala eta sartuko naz eta jatikatu da azkartasun handiagoz. Bai, nik uste dut zuk proposatzen duzun hori, oso anekdotikoa dela. Eman dituzun adibide guztia. Eta orduan ondo dauden, nolabait errealak dira, baina oso anekdotikoa. Eta hemen behar dena da, zerbait askoz integralagoa, askoz egiturazkoa, ustez arazoa da, teoriko hori, Galderrek lotzen du hirigintzarekin, oso modu bitzian, berrian eta honean. Eta da, azkenean, euskarari zentralitatea ematea. Eta doan, kontua ez da anekdotak bilatzea, Zalduondo eta Puebla eta herri horietako bezalako anekdotak bilatzea, baizik eta zentralitate bat ematen diona benetan euskarari aldugun lurralderik zabalenean benetan kezka hauek usatzeko aukera. Bestela bete hongo gara, Kuenkan ez daukate arazorik, identitatearekin eta hizkuntzarekin ez daukate zentralitate eta puntu. Eta hori da nire ustezan falta da. Iritzan eta tundu guztien. Arretara, esan gure dut, a ber, onartzen dut, hori oso kaso anekdotikoak dira, baina nire ustez guztiek daukate azpitik horren anekdotikoa ez da zerbait. Esan gure dut, ageri oso, bale, eta holan hartuta, provokazio baterako hartuta dagoz eta apropos dagoz hartuta horietako asko, baina azpitik askoz dinamika sakonagoak erakusten dituzte. Esan gure dut, La Pueblakoa anekdotikoa da. Baina La Pueblakoak erakusten dagoena da gertatzen ari dela berrestekatzen, berrestekatze bat. Hau da, berriro lotura egitearena transmisioaren bidez etxetik. Eta hori da, edozein hizkuntza behar duena zentralitatera aspiratu ahal izateko. Ez dut esaten heltzeko, esaten dut aspiratzeko. Hori bada, eta Zalduondokoa ere bada. Eta beste hain bat, bai, esan gure dut, bale, dira anekdotak eta ados nago. Eta esan gure dut, eta hau da, norabide honean doan prozesua. Ez da, inundik ere heldu, ezelako ez da tarteko elmugara bez. Esan gure dut, ez da, nire ustez, ez da mundu mailako beziberritze eredu bat, baina izan daitekeena. Bada. Gusten da? Joko provokatiboa. Estatistikak hainbeste maite izateko ez duzu bat ere. Bai, hori da ez da numerorik ekarri. Apropos, bakarrik, Zalduondokoa bai ekarri dut, bai, beste bidez. Ezagutu zure lehio ekonomikaren baskuen, lehio ekonomikaren euskera mota bat numeren zuten. Nafarroako legea, eremu legea, Euskal Autonomia Erkidegoan aplikatuz gero, nola geratuko ditzateke. Eta Araban, 1980an eremu euskaldunak aplikatu zuten Gaztio eta Aramaio. Besterik ez, eta Arabako erreosa guztia izango litzateke eremu erdalduna, gainera komunistoa. Gaur egun, gauzabera aplikatuz gero, Araban elitzateke egongo eremu erdaldunik eta
euskaldun esan litzateke, eta hor dago, eta beste provokazio bat egite aldera, esan genezake, hemendik gutxi hasiko garela duratzen